Elurrak estalitako tontorra gutzi eta Nafarroako herriberara etorri gara, Euskal Herriko desertura. Hiru erregeen gailurretik jaitsi eta legerik gabeko erresuman sartzera goaz. Garai bateko bandoleroen bide lapurren eta iheslarien bizilekua ezagutuko dugu. Mendetako kondairetan murgilduko gara bardetako istorioak berriro ere bizitzeko. Trostan bagatoz, perraotxez gaur, gailurra martxan. Egunon, Irati! Egunon! Zer moduz? Jo, Ondo? Ondo, zu bai, Bai, txoin, Hangoitikan. Bai, iapa! Ondo lagunduta zoaz. Haupa. Hori da txura dakartzuna, Bai, Prestatuta nator, Zuko ikusi alduzu zure burua. Salduna ematu zu, oesteko saldun horietako... Bandoleroen lurretara etorri gara. Bai, erdun prest torri Zaldiz zara. etorri barra neukan, ez? Zaldiak, dragoiak, era guztietako animaliak agertu izan dira inguru hauetan grabatutako pelikuletan. Gaurko filmerako ordea, benetako istorio harrigarriak eta soinu banda ederra ekarri ditugu. Zelako ezberdintasuna, aurreko astean, elurra, gainezka, eta gaur, iaia basamortu, badago berde pixa, baina... Euskal Herriko kontrastea, horiek dira, ez da? Polita dira, Hemen dugu ikusmira zoragarria. Bai. Herri. Paraje ederrauen artean Irati bizikletan ibiliko da. 100 txirrindulariren artean eta konpainia ederrean pedalei eraginez ezagutuko ditu bardeetako txokorik politenak. Irati, Beira. Hau da, paria, honegatik bakarrik merezi du, goizean jeikita. Goizean goiz jeikita, lo gutxi egitea. honetaz disfrutatzea. Aurrekoan, ia, Bai, Ani... ondoan ikusten da. Hiru erre maila, pakizarean egongo da, eta gero ia hau, orain garai honetan berdeagoa da, baina ia Euskal Herriko basamortuan gaude, ezta? Bai. Nik enun espero horren besteko berdetasuna, Gailur guztietan agertzen da hartzainen bat, eta larre berde hauetan ere bada gazte askoa. Zaldi hezitzaile baten lezioa jasoko dugu gero, eta hegazti ikusgarri batzuen hegaldiez gozatuko dugu. Orduan zein da gaurko plana? Nek askoak pixkat esaten du. Bai, BTT martxa bat egingo dugu gaur. Eta lagun batekin geratu naiz, eta ea zelan di joan plana. Bi martxa ezberdin egingo ditugu gaur. Andoni oinez eta ni bizikletaz. Andonik Kastildeterran hasiko du gaurko martxa. Bertan talde polita edukiko du zain, guztiak batera bardeetan barrena joateko. Helmuga Raion izeneko gailur txikia izango da, 500 metro ingurukoa. Nik berriz, bardeetako BTT martxa egingo dut lagun batekin. Argedasen hasi eta 54 kilometroko ibilbidea eta 1046 metroko desnibel metatua izango ditut. Tartean, 25 kilometroan, hornidura postu bat izango da. 800 txirrindulari arituko gara martxan, gogorra izango da eguna. Lasterketa garaiz bukatzen badugu, akaso Andoniren gana joango naiz gailurra egitera, ikusiko dugu. Oso ondo Irati, zorte hon. Bai, beharko dut, bai. Eta gero ia elkarrik ikusten dugun berriz horre, gailurrean edo bidean edo, Bai, hori da. Bueno, ba. Venga, bai, guazen. BTTko martxa egiteko, Amagoia Legarra, gailurra ekstremeko gure kameraria izango dut bide lagun. Gaur ordea, kamerari gabe etorri da, baina goazen astera, berandu goaz eta. Amagoia? Joe, barkatu, eske. Ondo. Andonirekin liatu nahi hortxe, eta zuia prest, ezta? Bai, nila kaskoa dana jarri du. Hartu didazu dorsala? Zala, listo? Bai. Bai, eta... Bai, guazen, ze gure zei daude, eta irtetean gaude. Guazen. Azken urte hauetan ez naiz zaldi gainera igo eta benetan gozatzen ari naiz gaur. Horren beste denbora eta gero berriro ere trostan. Gainera non eta bardeetan. Apa, Egunon! Hemen ator, zer moduz? Osongi! Osemari, zaldi polita dakota, Bai. Bai, ezta? Bueno, egun osoa pasako nuke, baina hauekin geratu behar dut, beraz, eskerrik asko, Gero arte. Agur, gero arte, Osemari. Venga, ondo segi. Bueno, nondik etorri zareten, zu? Ni Zaldunotik. Zaldundo, Arabarra beraz, Arabarra.
Eta zer zara zu Geologoa. lanbidez? Geologoa? Bai, geologia ikasi nuen, eta horrein bat tesia egiten hemen. Bardei buruz? Bai, bardetako fosilak eta pixkate... Jo, oso asko interesatzen zait gai hori, Beraz, leku egokira etorri gara, Bueno, eta zu, nondik etorri zara? Tudelatik. Zu Euskadi Irratian egiten duzu eguraldiarena, Tudelatik, ez da? Hori da. Jo, nire kompetentzia ekarri du nik honea gaur, jo, Bueno, orain fresko xamar daukagu, Zenbat gradu egongo di hemen? 9. Bai, hortxe nik uste. Ara? Emeretzi Kaixo? iraino. Egunon? Egunon. Zue falta zineten, Nortu zarete zuek? Gorka. Eta zu? Gorka. Zu ere gorka? Baina anaiak ez zarete, orduan. Zer zarete, lehengusuak edo lagunak? Laguna. Lagunak. Eta nongoak? Tutera. Tuterakoak. Ze ondo, Herriberako zenba jende hemen, Venga ba, guazen, Musikaren errotik sortutakoa, azaldu ezinezko sentimendua. Musikaren itzalean dantzalekua, musikaren doinua. Gailurra martxan! Bueno, gogotxu dago jendea, Bai. Eskerrak etzala kompetitiboan. Bai. Atera dira da existu bizian. Bueno. Hau jendetza, 800 bat txirrindulari bardeetako BTT Media Extreme egiten. 54 kilometro ditugu aurretik, eta enai sekula horren beste ibili bizikleta gainean. Baina saiatu egin beharko dugu. Amagoiaren laguntzarekin ziur lortuko dudala. Bueno, orduan geologoa. Bai, geologia ikasitakoan Leioan. Eta zure tesia orduan bardeari buruz, bardea esan behar da, ez da? Berez, Bai, bardea. dute euskaraz bardea, eta askotan bertakoek ere labardena ditzen diote. Oier Suarezek txikitatik nahi izan du geologoa izan. Gasteizkoa bada ere, bardei buruzko doktore tesi egiten ari da, eta azkenaldian denbora mordoa ematen du bertan. Beraz, bera baino egokiagorik ez inguru hauei buruzko azalpenak emateko. Bueno, bardearen irudi bat aukeratu behar bagenu, behar bada, ez lehoke gaizki hau, ez da? Bai, hemen aste erabaki dugu. Hau da, ez, beti... Nik oier geologia asko ez nuen ikasi zer bai, baina gogoan daukat, geratu zitzaiala, horako zea bat, hitz bat. Zerro testigo, hau izan liteke horlako zeo zer? Bai, muño lekuko bat edo, ez, antzeko... Fiatu da horko zera hortan da, menditxo hortan, gora altxatuta aldapa horiek. Osa, hau zen mendi... Mendia handiagoa zen, zabalagoa zen. Eta goian izango luke horrelako arearrizko geruza zabalago bat. Arearrizko geruza hori gogorragoa denez, egiten du babestu bekoa. Bai, baina zenbat denbora ematen diozu horrola zutik... Ni hortan ez naiz aditua, baina esate dutenez gutxi. Duela 5-10 urte ustut erori zela zati nahiko potolo bat. Beraz, gozatu, behar da, berriz etortzerako igual erorita egongo da, Neri asko harritu dit, esplikatzea lehen, orain ikusten dugu oso istua dela, baina lehen zara oso zabala eta denborakin jundala txikitzen, ez? Pentsatzea hemendik 5-10 urtea agian hoi bera eroriko dala eta ez degula ikusiko bain dagoen bezala, egia esan, barrua sartu da mensajea hori. Bardea egia esan, zuentzako paradisu moduko bat izango da, ez da? Etengabeko mugimenduan dago, ez? Igatzen ari da, eta orduan arroka oso ondo ikusten da, oso fresko ikusten da. Zein da higaduraren erantzule nagusia hemen? Hemen batez ere haizea eta ura. Haizea eta ura? Bai. Hau duela urte desente zertzen? Bai, pentsatu behar dugu duela 20 milioi urte, 40 milioi urte atzera, ez? Pirineoak eta osatzen zuten arro bat, arro itxi bat. Monkaiorean dago, ez da? Monkaio, Pirineoak eta Kataluniako mendiek, eta handik etortzen zen sedimentu guztia, errekek eta ekartzen zuten sedimentua, hemen metatzen zen. Ez zeukan irterarik itxasora, baino ontzi handi batean bezala. Eta nork kendu zuen tapa? Ebro bera hasi zen igatzen, sortu zen Ebroko delta eta... Eta orduan ura galde egin zuen eta hau geratu zen hemen lehor, ez da? Eta orduan joan da hau guztia igatzen. Horrelako laku inguru hortan, kokodriloak bizi ziren, dortokak bizi ziren, mastodonteak, errinozeronteak, zen gaur egungo Afrikako paisaje bat, ez? Bardea ari gara aipatzen, singularrean, baina ezberdina ditugu, ez da? 3 bardeak aipatzen dira askotan, ez? Horre, el plano, goiko ura, ez? Lau hori. Han gainean garia dago, galsoroa daude. Bai, hemen La Blancan gaude, eta gero hegoaldean La Negra. Negra.
Eta hori erliebeak baldintzatzen du, eta erliebe hori geologiak baldintzatzen du. Iparralderago arearri gehiago daude, hemen gero eta finagoa, eta hegoaldean kareharriak. Hor zegoen laku handi bat. Orduan, bardeari basamortu deitzea, zuzen eruditzen zaizu zuri edo... Hombre, paisaje aldetik igual bai ematen du, ez? Baina gero prezipitazio aldetik ez da horren desertikoa. Semidesertu esaten dute askotan, basamortua ez da. Nik atzo olako kobazulo moduko batean egin nun lo. Horregatik etorri zain freska gaur, ondo egin duzu lo, Fresko, oso ondo egin duen lo, gustora. Da oso esperientzia polita, gomendagarria. Ze ona. Ze flipatuta, Pasada badau. Ta noiztik handago hotela edo, nondik atera dago? Bueno, hau hotela zen, ozen etxea. Etxeak ziren? Ba, Ezan hotel bezala ere ikibizik, da lehen bizi etxeak ziren? Bai. Aiba. Aspaldidanik bardeetako herritar txiroek mendia zulatzen zuten bertan bizitzeko. Lehenengo bi zulo egiten zituzten, bat sukaldea izaten zen eta bestea logela. Gero pixkanaka etxea honditzen joaten ziren. Gaur egun ez da inor bizi zulo hauetan eta batzuk egokitu egin dituzte hotela bilakatuz. Naiz flipatzen, iruditzen toki bat izugarri polita bizitzeko. Oso polita da. Zergatik alde egin zuten orduan? Frankole garaian behartu zuten, bai, hemendikan ateratzeko bai. Eta osasungarritasuna dela eta bota zituzten. Osasungarritasunagatik? Igual hotz egiten zuen edo hotzagatik edo? Hemen hotza baizea. Eta kobazuloetan hotza egiten normalean. Bai, hemen ez. Eti hori 18 eta 22 graduaren artean egoten da temperatura. Zen lusua. Bai udan, bai neguan. Eta argia, ura eta garai hartan nolako jotzen ziren. Hori falta zen, hemen ezagoen urik eta argindarrik ez da ere. Eta orain lusu guztia daude hemen. Hotelean argia, ura, izugarri gustatu zait kobazulo hau, eta gaur aprobetxatuko dut eta hemen geratuko naiz lotan. Bai, Bai. Bueno. Berezi dut. Daniel, nolatan hasi zinen zu Euskadi Irratian eguraldiaren berri ematen? Lehen Tudelan behar zuten noizean behin norbait euskera zerbait esateko, eta Tudelan euskeraz edo Ebro gainezka egiten duenean edo, eta nor, bai nik ezagutzen dut bat. Gainera, zu garai batean jesuita izan zinen? Hori da. Izan zinen. Jesuit egon du hitz egiten dute, Zane dute, mantxo, oso komunikatzeo... Bueno, maizua izan nuen. Patxi Altuna nire irakaslea izan zen. Patxi Altuna izan zen nire irakasle? Daniel Lopezek astero hitz egiten du Euskadi Irratian Herribera inguruko eguraldiari buruz. Jesuita izandakoa da, baina 33 urterekin bizimoduz aldatu nahi eta jainkoarekin dibortziatu omen zen. Hori dio, berak behintzat. Orain, familia bat osatu du. Daniel, hemen ari gara aipatzen ez da bardea gora, bera, igadura eta zuaizkak eta barrankoak, baina, bueno, hementxe bertan, hementxe atzean daukagu tiro poligonoa, ez da? Bai, begira, lehengo egunean hau topatu nuen, ez dakit nik horrekin zerikusirik izango denik. Balazorro bat da, ez da? Bueno, ez dago beteta, behintzat, eskuan ez zaizu lehertuko, baina hor badago kontraesan moduko bat, hau eremu babestua da, eta militarrek dirua ordaintzen dute, ez da? Bai, asko nunbait, eta hori da ere Monkaion jo egin zuten hegazkin bat eta hortxe daude zati batzuk, nire nahi batek etxeraino ekarri zigun zati bat. Garai batean txatarreroak izango ziren, zu balak, zuna nahiak etxapak, Oso ondo, Daniel, bardeak ematen du, jokua, Horixe. Ederki goaz Amagoia eta biok, baina ez dakit nola ibiliko garen 54 kilometroak amaitzeko. Orain hasten dira aldapariko gogorrenak. Beiratuko diot bizikletako gurpilari. Ja, estrem eginda aztean, irati hau zer da zuretzat, Baina ez kontua da, kirol bakoitza dela. Sufrimendu ezberdin bat edo. Bardenei buruz beste historio bat dago, dirudinez benetan gertatu zena. Hemen bardeatan? Bai, bardeatan, bai. Badago hemen zonalde bat, Sorianoak deitzen dela.
Sorianoak. Bai, 20. mendean, hasieran, Sorian krisialdia zegoen. Eta orduan hona etortzen ziren, eta hasi ziren hemen bardeetan, lurra lantzen. Bai, lurra lantzen. Bai, eta hemengo jendea hasi ziren kezkatzen, soriatar hauek lurra lapurtuko digute, eta jun ziren Soriano gisajuaren gana, eta hil zuten, eta han kobazulo batzuetan gorpua bota zituzten, eta horregatik zonalde hori kobazuloekin eta zimaekin deitzen da Sorianoak. Soriatarren historia hori ez nukan entzun da, ez? Beti bardetara zatu zenean, beti ikastu zu zerbait. Egi Sorian ikusten den programa hau, baina, garai bateko kontuak dira eta ez dago perspektiba galtzerik, baina zu ez zara historialaria, ez da? Ez, zuhiltzailea, bai, hemen tutean. Orain, itzuli naiz Serbiatik, eta jun nahi Serbiara errefuxiatuekin lan egitera. Han izan direnek eta egon naiz ni batzuekin, da oso egoera gogorra da. Bai, hasieran gogorra. Sergio Salcedo zuhiltzailea da. Behin, lankide batzuekin zegoela, errefuxiatuei laguntzen aritzen den talde baten erreportajea ikusi zuen. Berehalaxe beraiek ere Help Na elkartea sortu eta laguntzen hasi ziren. Sergio Serbiatik iritsi berria da. Bertan, 400 pertsonei jaten eman eta su egiteko egurra banatu diete. Hasi ginen egurra banatzen, sua egiteko eta berotzeko, sukaldatzeko eta zeren gu iritsi baino lehen erretzen zuten zaborra eta plastikoak eta eta bere egoera oso larria da eta etzen bat ere osasungarria, ez? Batez ere, Afganistandarrak eta Pakistandarrak Europako leku horietan, herrialde horietan oso gaizki tratatzen dituztela. Bai, saiatzen ziren Hungriako muga gauez zeharkatzen, baina Hungriako polizia ezagutzen du muga zonaldea oso ongi. Eta orduan normalean harrapatzen dituzte refuxiatuak eta jotzen dute eta batzutan kentzen diete arropa neguan eta ura botatzen diete eta Ai, zego gorra. Ederki Sergio. Badago zue bezalako jendearen beharra, Azten zara pentsatzen, ez? Sergio bezalako jende gehiago egongo balitz, o jende gehiago bageunde prest kanpora joateko eta laguntzeko, ona litzateke. Hemen bardeatan itzordua jarrita daukat artzain batekin, ezagutzen dute, bera, Zaraitzukoa da, eta nahi baduzu nerekin etorri, besteren bat etorri nahi baduzue... Nire jongo naiz, bai. Bale, zuek segi baina poliki gero harrapatzeko moduan, Konforme? Venga, gero arte, Hori paseuen Amagoia. Zeran, zoaz, irati? Aldapatxo honen ondoren, gainera 6 orduko kriston aldapa. Gelditu, edan nura. Geldituko. Edan nura. Edango dugur pixkat, eta... Amagoia, zutangari mate jozu, korrika. Bueno, Bizikletan, nik ikusi zaitut hor gailurra ekstremen kamararekin, nivel oso handia ematen. Gaur kamara barik sentsazio diferente izan da, raroa. Ez neukan grabatzearen ardura hori eta orduan disfrutatzeko aukera gehiago izan ditut eta hala izan da, ondo gonda eta diferentea, oso ondo eta gustura, benetan. Amagoia Legarra, gailurra ekstremeko kameraria eta kirolaria handia da. Lehen futbolean aritzen zen, baina errutinarekin naskatu eta bizikletan eta korrika egiten hasi zen. 2013an berriz, kasualitatez, raida probatu eta horri ekin zion. Orientazioko probak egiten ditu, pistei jarraituz eta balizak aurkituz. Raidetan zein da helburua? Baliza guztiak topatzea edo ze estrategia egiten da raidetan? Gehienetan baliza guztiak hartzea imposiblea da. Eta orduan beti aukeratu egin behar da. Eta garrantzitsuen askotan raidetan estrategia da. Denbora muga egoten da? Bai, askotan, 7 ordutan bukatu behar da dana, baina gero etapa bakoitzak baditu batzutan korteak deitzen deranak. Eta askotan ez zara konsiente zenbat ordu daramazun bizikleta gainean edo korrika eta joku bat danez, guretzako ez baliza aurkitzearen puntu hori... Altxorraren bila. Altxorraren bila, bai. Bueno, agun bestakit, baina kilometroen bila baditugu batzu. Bai ez, martxa hartu hau luze ingo da. Ondo hidratatu gaur beroa tokatu zaigu. Bueno, prest gaude ez. Amagoia, markatu erritmoan iri, Bueno, bai, jaiatuko gara ezta. Bai, venga, guazen. Guazen ba. Juhu! Guazen! Oraindik eratzen da energia, baina gero.
Opa! Zer moz? Ongita zue. Ondo. Bai, zertaldeari begira, da? Bai. Andoni, abizenan? Mikelei. Mikeleiz. Jaurrietakoa zara zu beraz? Jaurrietakoa, bai. Nola sartu zinen hartzain, ez dakit familiatik etorkizu? Nire etxean bai animaliak izan dira beti. Behiak, ardiak. Andoni Mikeleiz duela 7 urte hasi zen hartzain lanetan. Larre aldatzea egiten du berak. Alegia, uda aldean, hori mendiaren magalean aritzen da ardia zaintzen. Eta neguan berriz, bardea inguruetan hartzen du abaroa, klima beroagoaren babesean. Lana oso gogorra dela dio, baina bera zoriontsu dela horretan. Bardean hemen inguruko herrietako hartzainak etortzen dira, banatuta dago. Partzela bezala ditugu, bakoitza dugu bere zanaldea, bardiekin ibiltzeko, eta hortik ezin zara atera. Ez daukazu arriskurik partzela gabe geratzeko? Hemen daude 78, ez da partzela. Printzipioz 25 urteetarako eman ziguten, orduan badugu urte batzuk pasatzeko hemen. Claro, hauek ez dugu aipatu, baina zuk gaztarik eta ez duzu egiten. Hauek aragitarako dira. Aragitarako bai. Zuk bildotxak edo zuek nola duzu? Axuriak. Axuriak saltze dituzu eta kitxo. Eta kitxo, bai. Bueno, hor aurrezten duzu lan batzea, ardi geistea lan handia da, ez da? Bai, esklabo, igual pizka hau baino pizka gehiago. Hor ardi asko dago, Ez dizu galdetuko zenbat, ze badakit ez zure erantzungo? Oso gogorra izan behar du, neguan eta bar, egunero bere herrira, jun eta itzuli hemen, eta hemen ardiak zaindu eta bar, iaia sinestezina aurkitzen dut alakorik gertatzea gaur egon. Beste galderatxo bat, hor tiro poligono ondoan egon gara. Zuk izan duzu esperientziaren bat hemen, kazak eta ikuste dituzun etortzen direnean? Bai, egunero. Egunero etortzen dira? Bai. Astean zehar ez dugu ikusi? Astean zehar bai, egunero. Ardiak eta ikaratzen dira edo? Hasieran bai, bero gero egiten dira. Bai. Eta bombak eta botatzen dituzte eta bai. zein godu ba. Bueno, Andoni, nik taldea ihes egin diegu eta hor galduta utzi ditut eta harrapatu behar ditugu mokautxo bat egiten dugun edo, Bai ba. Mila esker, Benetan, eskertze dizut, Venga. Bueno, ba, ongi segi. Bueno, zen. Dale, ba. Agur. Bizikletan benetan gozatzen ari naiz. Lasterketa hau Argedaseko txirrindulari elkarteak sortu zuen duela 20 urte. Elkarteko kideak kanpora joaten ziren lasterketetan parte hartzera, izan ere etxean ez zuten lasterketarik. Horregatik bardeetako proba egitea bururatu zitzaien. Bardeak ekstrem eta bardeetako media ekstrem sortu zituzten, 112 eta 214 kilometroko lasterketak, eta denborarekin arrakasta hartzen joan dira. Egin kontu, aurtengo media ekstremen 800 lagun bildu gara. Bidazazue, ze txokoa. Hemen egingo zian, pelikulak eta grabaketa harrak, Bai, bardeetan nahiko pelikulak egin dira, Goratzen naiz La Conquista de Albania izango da 40 urte egin zenetik. Hona etortzen zarenean ikuste duzu nola paisaiak horrenbeste aldatzen den, ematen du dekoratu batean zaudela, pelikula barruan zaudela, Eta itxasun normala da, jendea kanpotik etortzea pelikulak eta hemen grabatzera. Duela gutxi Juego de Tronos eta ateratzen, ez? Bai, Juego de Tronos arrakasta handia izan zuen, baina ez bakarrik duteran. Ni joan nintzen orduan ikustera, giroa, eta bazen dudelako jendea, baina bai Madriletik, Soriatik, Zaragozatik eta. Horrek, azkenean gero dirua eta hemen utziko zuen, ez? Onura bat edo. Entzun dut ez dela inbeste, Ze euren janariak eta kanpotik ekartzen zituzten, loitera kanpora joaten ziren. Eske bidazazue, ze ingurua eta ze txokok. Harrigarria, horregatik datorra inbeste jende ona. Juego de Tronos aipatu du Oierrek, izan ere, hemen grabatu zituzten telesail arrakastatsuaren hainbat sekuentzia. Eta ez da harritzekoa, horrelako paisaia ikusgarriak aurkitzeko, Ameriketaraino edota Afrikaraino bidaiatu beharko genuke eta. Telesailez gain, iragarki eta pelikula asko ere egin dituzte hemen. Esaterako James Bond, La Conquista de Albania, Airbag edota Akzio Mutante. Hau baino ederragorik ere badago gainera, Apa! Bai, batzuk. Apa, gexo. Berriro elkarrekin, Zer moduz? Ondo. Zeke bai? Ongi. Giro ederra dago, Gaur egon gara arzai batekin, jaurrietako arzai gazte batekin. Bueno, zuek, gozetuta egongo zarete ez da? Bueno, ikustu duzu horko txabol hori? Bai. Bai. Hor daukate ustekabetxo bat zuentzat, Hala ba. Zelan zoaz irati? Aldapetan kosta itezei, baina uste baino beto, no? Bai, jo, Bai, tio.
Jo, eski gozada da. Kesatzen etorri zara, baina ondo ikusten Eski zaitut, gainera jendeak inda animatuten naiz. Oste, irati, itxaron, hori uste dut Maitane dala. Bai ala, ezagutzen duzu? Bai, raidetan nirekin ibiltzen da. Maitane! Bota bat. Maitane! Oi, haupa, Magoia! Haupa? Danatan, zauz, Bueno, elkar ezagutzen duzu dela? Bai, nundik baina. Raidetatik esaten zan duzu? Entra raidetan, ibiltzen zara raidetan, Maitane? Bai. Maitane Garmendia ere raidean aritzen da. 2012an hartu zuen parte lehenengoz kirol honetan, eta urte berean irabazi zuen bere lehen raida. Orduz geroztik Euskal Herriko Ligako txapelduna izan da, eta Europako Ligako 3. Gustoko dituen kirolak uztartzen ditu raidean, eta Amagoiak dionez makina bat da. Eta zuek ibiltzen zarete elkarren lehian? Bueno, Maitane eta baina beste nivel batean da. Elkarri zoratzen, Amagoia eta nortxe ibiltzen dira. Putadetxoak egiten dala. Ez egia esan, raidetan oso giro ona daukagu. Elkarri laguntzen diozue, pixka? Bai, edo behintzat trabarik ezin. Trabarik ez egin. Egia esan nik edo zein gomendatuko nioken esperientzia da. Urrengoan zu, Irati? Gustatzen ari zait asuntoa, gainera ja korrika ibili naiz. Ontxe bizikletan. Eskalada beti da nik. Ontxe piragua pixkat egin da. Orientazioa dakat nik hor asignatura pendiente. Edo ez dela orientatzen ondo dakien bikotera topatuko. Hori da. Baitare. Neskak, nila aitzakiarekin atxeden hartu dut ja eta igual martxan jarriko gara, Bai. Venga, goazen, gailurra martxan, let's go! Martxa. Bidertzean topatu ditut poesia, kantua eta desi. Hombre, ez okozko, la? Hemen! Txeko-txekotegi. Usain hartzen duzue? Pasan ordua, Ni pai, Eixo, goze, ala. Pello Hernando, sukaldari handia hau, Zemuz, Pello? Ondo. Hemen eguzkidan nire erdi erreta, ez? Bero apurtxu bat. Bai. Eta gozikin baita baina ondo. Ditu tartzai miga batzuk, bertoko plater klasiko baten rezeta jarraituz. Izan da, gauden lekuan interpretatzeko, ez? Chorizo pixkatekin. Goxuak, Panzetatxua, ogizikua. Hauxe da egunaren hasieran hitzemandiedan betiko bazkaria. Pello Hernandok prestatutako migak. Gustora harrapatuko lituzke oraintxe Iratik, bai horratio. Non ote dabil? Venga, ba, a ver. Iristen, Irati. Indarrak hartuko ditugu hemen. Bai, behar bai, Lasterketa erdia gelditzen zaiguta. Apa, lehenengo zatitxoa eginda. Hoi da. Guala ubete eta pixka jan. Naiz, uste baino beto. Bai, Irati, topera, zauz, Jo, nik uste nuen, gehiago sufrituko nuela ondo etorri zait ekstremeko entrenamendua. Hoi da. Sufritu dut aldapa korrika izan, oin bizikletan. Baina sufritzeko puntu hori, Hori da, lehenengo aldapa, hola hastea, akatu iten hau. Jo, Irati egia esan oso ondo ikusi dut. Bizikletan hola berak esan dunez bintzen normalen ez da ibiltzen. Korrika bai ikusi dugu aurretik gailurra estremen eta topezte bilela, baina oso ondo ibili da. Ikusiko dugu igual urrengo raidetan, Irati, ja, Motibatzen ari naiz. Peiok prestatutako bazkariaz gozatzen segitzen dugu guk. Aze ongi etorria egin digun. Eta sukaldari ona izateaz gain, mendiarekin lotutako istorio pila du berak ere. Bueno, Pello, ederrak migak, Bai, posten da. Zu sukaldari aritzen zara, baina altuen sukaldean egin duzuen puntua zein da? Nangapar bateko beko kanpalentuan? Bai, horrego nintzen txikon launa deko dan lez, da berak esan zehazegetik esatoz nigaz nangapar baterra, ez? Nek neukagun kabira juteko baina deusestu zan lez, eta animo baina ezen dugu, ara jun nintzen sukaldatzen. Ja. Asko ez neban sukaldatu ez, baina... Baina zu, oinarrizko kanpamentutik gora joan zinen? Apurtu bat bai. 10 bider baino gehiago nintzen lehenengo kanpalekura, da ez nengo ez entrerauta, da ez nahi zain mendizale gorenetarikoa asko kostatzen da. Pello Alex Txikonekin batera egontzen Nangapar bateko espedizioan. Mendiarekiko zaletasuna aitarengandik jaso du, Emilio Hernando mendizale handiarengandik.
Euskal Herritik Everestera egin zen lehenengo espedizioko mendizalerik gazteena izan zen bera. Gaur egun Peiok aitak utzi zien negozioan Antxotegi hotelean egiten du lan. Orduan zure aita Everesteko espedizioatatik itzuli zenean eta hemen zer aurkitu zuten eta harrera ona izango zuten, ez da? Lortu zutena itzela izan zen, ze ikurriña urte horietan hasi zen pixka batea kanporatzen, ja legeztatu zegoen, jarri zuten ikurriña gainean, da orduan, etorri zirenan izan zen kriston harrera egin zietena. Autobusan zijoazela da pentsatzen zuten atletikeko jokalaria zirela, zepillo jende... Gabarran ez ziren igoko, ez da? Gure aita zen pertsona bat oso bitxia, eta gainera ikusi dugunagaitik oso maitatua. Zeukan halako magia bat, bai naturarekin, bai animaliekin, bai mendiakin, da transmititzen zuen modu baten konektatzen zenuela beragaz. Pentsatu zuri igual ilusio ingotzu da ekarritut, eraman zituen espedizio horretako ramonkuluek, ez? Ordukoak? Bai. Ia? Gehien bat jaka hau, ez? Zeda argazkia ateratzen dana, xerpa ikurriña jartzen, daraman jaka hau zeda. Jantzi dezaket? Bai. Hemen beroxo mar dago, baina berdin dit, Jo, oraindik ere ondo dago, Horko egunakin alako bat jartzen. Hau geneukagun gordeta, haitzan asmoa zan Euskal Herriko, Euskal Mendizaletasunaren museo bat eitea. Da gure agindu zigun gordetzea museo horretarako jartzeko. Da daukagu hotelean jarrita, ze gure jatorria saltzeko ondo etortzen zaigu. Azken finean... Ikutu nahi duzu, venga. Eta hausoka hau ere laranja zien, ez da? Beti ikusten zienak. Maten zuen ginela kanpamento batxe baten, ez? Oso polita. Gustora nabil lasterketan, baina hornidura postuan geratzeko beharra nuen. Ikusgarriak hemengo parajeak, eta benetan harritu nahuena da horrelako desertu batean arroz zoroak aurkitzea. Nolatan arrozalak hemen eta inguru lehorrean eta arrozak ur desente behar du? Bai, urra asko behar dute, urtegiak etortzen dire Iesatik eta etortzen dire hemen Bardeetako kanaletik eta, eta hamarkadan, saiatu ziren lur hain gazitxu horiek, zen gatz asko, deke, karetsuak eta... Aber ze hasi ziteken bertan? Bai, eta afro asko egin zituzten eta arrozak funtzionan ondo atera da. Bai. Egongo dire zen 2005 eta inguru 10 milioi kilotara heldu izan dira. 10 milioi kilo? Bai, 10 milioi kilotara heldu izan dira inoiz. Eta, ekoizpena handia dago hemen, arrozakin. Azkenen Bardeak hain inguru lehorra izan da, hemen Euskal Herrian daukan basamortua izan da. Kuriosoa da, bertan arrozalak landatzea eta dauketen kanal sistema hori, ez? Eta arrozaz gain ere beste zeo zer ekoizten da hemen? Lehen bebai garia ekoizten zan bebai, garia egiten zan, baina etekin oso txikerra deko eta orain garagarra. Bai. Utziko zaitugu hemen animatzen, jarraituko dugu, bestela. Atzean geratuko gara, geratzen dugu apurtxo bat. Animo. Mila esker, Venga, segi. Haizea dabil eta, horri esker, bestela, pentsa hemen uztailean eta zenbat gradu ditu, 40, Daniel? Udaran. Bai. Hemen ez dago itzalik. 40 itzalean eta ez dago itzalik, orduan 50, ez da? Zer da? Zer gau, hilo musikala gau, bello? Artzaien kontu dela eta bankako lagun batzuk gomidatu ditut amenizatzeko gure baskarizi apurtxu bat edo. Oi bat, dio! Egiten duzula, mila disimula, ignorantzirela. Bankako menditarrak, abez batzekoak, gomidatu ditutona Andoneri sorpresa bat emoteko da Artzaien kontu denez, suposatu dut gustatu jakola, sorpresa. Ederra, Ongi! Bankakoak zarete, deno? Bankakoak, bankakoak, bai. Bertakoak. Bertakoak. Zer modu? Ondoni. Oraino etorri eta Bai. Haze lana hartu duzuen, Zuek ere artzaina zarete? Bai, hemen gehiengoak artzaina daude. Bankako menditarrak Behe Nafarroako taldea da.
Betidanik abestu izan dute, baina duela 8 urte, afaltzen ari zirela, abesbatza sortzea erabaki zuten. Ordu ezkeroztik ez dira geratu ere egin, eta euskal kulturako abesti ezagunak plazaratzen dituzte beraien ukitu bereziarekin. Taldekide gehienak abeslari izateaz gain, artzainak ere badira. Eta zer egiten duzu, hola ibiltzen zarete, batea eta bestean kantuan, eta... Bai, alderdi hontan ibiltzen gara, asko ibiltzen gara. Osea, Nafarroaren alde hontan, bai, eta... Nafarroa, Gipuzkoa, Bizkaian ibiltzen gara, eta plazer handia zen dute jendeek, eta guke haiekin. Bardenetan behin ibili ginen, badago urte horoz eskola hartzain amerikanuen besta, eta orduan ibili ginen, orduan ezagutu ginituen leku hauek. Artzaina bai, baina horrela abesten duten artzainak asko ez daude, zuek horri eusten diozu ez da? Maite izan dugu beti, maite dugu, eta hori ibiltzentzat kantua, genetako senda gailu bat hori. Kantatzen duen herria ez da inoiz hilko. Hori lehengoek alasaten zuten, hori dure galdu da pixkoat. Bueno, zuek han airea izpak eta han baduzu olako gazteagoak ere, badira ez? Eta emakumezkoak eta... Izatu da beti kantatzeko, Ondo da. Izugarrizko ustekabe, eman digu Pello, eskerrik asko Pello. Eta zuei bai, zuek harria jeztera, baina guk gailurra egitera joan barra dukagu, eta orduan azkar xamar, berandu gabiltza eta azkar xamar goaz. Beraz, mila esker. Bai. Nik zuei. Kusi arte. Bueno, hasi trastea biltzen, gauzatxo bat. Herribera badakizue? Herribera? Bai. Hemen abesteko? Bai. Bueno, ba... Herriberan gara. Eskatuko dizuet, herriberan gara. Bai. Aio, banka? Bai. Bueno, gu guazen, bale? Hala, guazen. Telebistan entzunak nituen, baina gaur bardeetan hor ikustea olako txabola batian amets bat bezala izan da, politxa benetan. Isurtzen diren asmoak gogotxu hartukoan bitu lur gozoak. Ongi noa aurrera, baina laguntza bat ez zait gaizki etorriko. Maitanek sokatxo bat dauka, eta horri lotuta asko zerrazago noa. Ikaragarri laguntzen du sokak aldapan gora. Lanaren zati bat Maitanek egiten baitit. Apa, Maitane, holaxe bai! Apa! Zoragarria da hemen dagoen kiroltasuna eta laguntzeko borondatea. Epa! Venga, trantxotxu! Batek eskatu du bidean, Maitanek sokarekin lotu nahuenean eta... Nun dago goma hori, oraindik behar dut eta hori bilida tiraka, nabaritzen da, Nabaritzen da eta lagundu ditu aldapa gora hortan. Horreko dut, hori da. Zergatik ezin dut sentitu. Taldenan asko! Bai, elkarrekin laguntzea eta hori beti ondo etorten da olakoetan, eta nik uste elkarren apoioa eta ondo egin dugula. Aitxo zelako aldapan! Eta bakarrik jun eman badauka bere sekretutxoak eta ikasin behar da, jakin behar da bizikletan juten badita ere. Hilera txiki bat! Ez que mandiot pedalakin da meako jonau. Mira, entzuten da ja, plazako giroa eta speakerra hor, ungietorri da ematen. Elmugaia gertu daun seinale. Apa, Magoia! Saiatu inaz, baina ezin izan dut, erori egin naz, eta, bueno, baina ondo, ez da askorako izan, eta, bueno, aurrera. Ondo zaude, Magoia? Bai. Aldapa ikusi eta zau... A ber, ni ez banaz jausten lasterketaren baten, no soy yo. Beti. Bagoaz aurrera, raila eta railoneko gailurretara eta bidean Santxiko Rota delako bati buruz hitz egin didate. Bera izan zen hemengo bandolerorik ezagunena. Batzuek bardeetako Robin Hood ere deitzen diote. 15. mendean, Aragoiko Juan Bigarrenaren soldaduak askotan saiatu ziren bandoleroa harrapatzen. Baina ez zuten lortzen izan ere, Santxiko Rotak zaldiei alderantziz jartzen zizkien perrak eta inork ezagutzen ez zuen kobazulo batean ezkutatzen zen. Azkenean, 200 soldadu bera harrapatu nahian zebiltzala, bere buruaz beste egin zuen. Helmugarako azken metroetan sartu gara,
Lasterketa hau amaitzea ere lortuko dut. Gogorra izan da, baina merezi izan du. Haupa, gailurra martxan. Hombre, azkeneko esprina! Emon! Elmuga! Listo! Bueno, hasieran beldurrakin etorri naiz aputxu bet, horren beste gailur estren eta beste korrika, bizikleta aputxu bet ja ahaztuta neukan, baina, bueno, beldurrakin, baina gero gustora, ondo. Apa, neska! Ekipos! Ondo. Beste erronka bat beteta. Polita izan. Eskerrik asko, Zerketa bikaina. Zuen alboan jutea gainera da placer bat. Talde polita osatu dugu, azkenean 3. Bai, oso aurretizi joazen, bueno, Amagoia eta Maitane tarte batean berriketan, ni Maldapagoran joan arnaz estuka, eta haiek berriketan. Ondo, errez jundira biak. Ekipo polita indogu, Bai. Ni nahiko fresko nago, Bueno, gutxi gora, bera. Bigarrengo aldiz. Bai, berriro egiteko orduan, edo? Baina Andoni da bilortik, eta igual jungo gara ikustera ze saltzeatzen da bien Andoni, edo? Igual... Zu animatzen zara, Maitane? Ni etxe aldea joango naiz, ja tripa bete deu, dutxatu eta... Vale, barraiden baten igual, ez? Hori. Eta irati igual, Ni ere bai. Baitare. Hoi da, neskak. Bai, jo. Esperientzia oso ona izan da. Honetan goiz pasa ederra egin dugu. Eguraldiak baita asko lagundu du eta lagun artean giro ederren ibili gira. Ez diot begirik entzen Monkai hori, Nolako elurra, nolako kontrastea, Zema metro ditu? 1000 inguru, ez da? Eta 300. Bueno, trabeskat egingo du, edo? Bai, ez. Ni egarrituta nago behintzat, Trago bat ni banoa. Bazoaz? Bai, bihar, tesiko kontuak eta bakizu. Goiz jaiki beharra, edo? Bueno, gaur lan pixkat egiteko eta... Ja. Andoni, Zer? guk ere bai etxera behar gara joan. Bai? Bai. Zuek tesia, zuek zer daukazue, azterketa? Bai, Zer azterketa duzue? matematikoa. Matematikoa, bio batera hitz egin duzue? Zizper personal. Zizper personal? Bai. Vale. Bueno, ez joan barra duzue, Joan, gu amaituko dugu. Bazoazte? Ekipo. Eskerrik asko, Bai, zuei. Azterketa ondo egin, gorka. Vale. Agur, eskerrik asko, agur. Izugarria da horrelako lasterketa bat amaitu ondoren sentitzen den lasaitua eta apostasuna. Harro nago 54 kilometro bizikletan eta bero honekin eginagatik. Orain, Andoniren ganan joango gara Amagoia eta biok. Ea sinisten digun lasterketa amaitzeko gai izan garela. Eguna bukatzeko modu polita izango da bardeetan gailurra egitea. Andoni, begira. Hori ez da saia, Ez sai harria eta ez sai zuria, Hor jarri da. Bai. Berezia da, bitu. Ara! Apa! Arratsaldeon, Arratsaldeon, bai. Zermoz? Ondo? Kaixo. Zure txoritxoari begira egon gara. Bai. Hori zer da? Ze ez da hemengo hegazti bat, ez? Ez, Amerikarra da. Amerikarra? Harris, Arrano, Águila de Harris. Aguililla de Harris, bai. Aguililla de Harris. Bai. Ondo, zu ez zara hemen barretakoa zure euskera, ez da herriberakoa, ez? Ez, Bizkaitarra. Bizkaitarra? Bai. Mungiakoa da Urko Torre falkoneroa. 11 urte daramatza hegaztiak ezten, eta berak dioenez, txikitatik datorkio pasio hau. Aurra zenean, bere gurasoek zauritutako hegaztiak zaindu eta sendatzen zituzten. Beraz, duela urte batzuk, bere lehenengo semea jaio zenean, falkonero egin zen bera. Zeirten bide dauka zuezago zetrero batek bestela? Irten bidea da kontrol de fauna, deitzen dena edo kontrol de plagas, hauekin egin daiteke. Adibidez, aeroportuetan, hori. Bertederoetan, urbaltxetan. Bertederoak adibidez oso importantea da, hegazti askorik ez egotea, ze haiek gero gure inguruetara doaz, gure urtegietara doaz, bertan kaka egiten dute eta kutsadura transmisio hori ez egoteko, importantea da bertederoetan ez egotea. Zuk egin duzu bihar horretan? Bai, aeroportuan hainbat urte egon naiz, eta beste lanen batzuk ere egin ditugu erakustaldiak egiten, eskontzetan, eraztunak entregatzen. Eraztunak horrek eramate ditu? Bai, poltsatxo baten jartzen dizkiogu, eta senargai edo emaztegaiaren eskura joaten da, guante bat prest daukan, eta bere eskura joaten da deitzen dionean. Herramienta bat oso importantea da natura jendeari hurbiltzeko, bere eskuetara. Umei, hegazti harrapariak hurbiltzen dizkiet eskoletara, egiten duguna da, kontzientziazio lan ikaragarria gure hegaztiekin errespetua lantzen. Bueno, hegalditxo bat ikusiko genuke, ez? Bai. Lehen etortzen ikusi dugu, ia noraino joaten den, edo? Venga, ba. Zuliko da, ezta? Bai, etorriko da.
dana daude kautibitatean hasita, aztegietan. Debekatuta dago naturatik hartzea, errespetatu behar da ingurua, eta ekartzen ditugunean, basati daude, guztiz basati. Zuk ezi egiten dituzu? Eta ezi egiten ditugu. Zaldia Janariarekin, janaria ematen goaz, eta estimulo positiboak gure eskura ohituratzen da, hasieran erabiltzen da buruko bat, kaperuza bat bezalakoa ikusiko zenuten. Hori da, lehen pestaineatu egiten ziren harrapariak, erdi aroan, eta pestaineatu da, parpadak josi egiten zitzaizke. Ze bestela, ez dira sometitzen gugana, daukaten bildurra izua horren handia da, ez ginateke gai izango beraiek adistratzeko, gure eskuan jarri eta xoka daukaten estresa, hori ebitatzeko, ekiditzeko, lan egiten dugu beraiekin, begiak tapatuta, kaperuzarekin. Lehenotik ikusita neukan, baina hain gertutik eta bere esplikazioak eta nola zabaldu digun bere lana oso politia izan da, ederra izan da. Urko, nik probatxo bat egingo nuke ba, Hola, ia, nahi kasu egiten didan edo, Egingo dizu kasu bai. Beste bat dauka gainera zuretzan dago. Beste bat? Bai. 6 kilokoa ez da? Ez, 6 kilokoa ez, txikitxo hau da. Bai. 300 gramoko bat. Ia, kare ba, hor daukazu? Edertu bai, hortze. Bai. Ara, hau zuria. Baitxo. Segula ez du jakin, mozorroa da, ontza da? Ontz zuria. Ontz zuria. Ze polita. Letxuza. Honen nola egiten du? Hau da, hori egiten egiten du. Egiten duena urubia da. Karago. Karago, hola, begia hundia duk. Marroi-marroia dauzka. Ilunak. Ia. Presauz? Ni bai, bera? Bilurra deko zu? Ez, bildurrik ez deko. Perfecto. Eskerrean. Beti eskerrean, eskumatiokarenak, eskerrean jartzen dugu guantea. Horrela eskumarekin lotu eta janaria manejatzeko eta eskua bila beti libre eukitzen dugu. Bueno, Urko, orduan zer egin behar dut orduan? Ia, beste eskua egin jo guante ganean ia badoatzu. Nola, batzen duen, nire atza, Bai. Ze polita. Oso ondo moldatu da, berak jarri du eskua, eta etorri da bera eskura, eta pentsatu gunean, beti ikusi dugu nahiko urruti berako gauzak eta zaila izango dela, baina, karo, janaria dagoenean uste den okuten garrela duntza, eta oso boltxan da. Bueno, hau niretzat etxera, Jo, ez da gizu nire semea ze gustora ikusiko duen. Ondo zaindu, Ez. Hartu, gorde. Oso ondo. Bueno, Urko. Edertu ba? Mila esker. Zuri? Bai, bagoaz, ia ez da gitor railon edo igotzeko asmotan gaude. Ez da oso gorra. Kontuz haue hegaztien eremu babestua da, esai zuria eta daude orain arrautza eta ugalketa epokan, bai, eta babestuta dago. Anboton bezala eta? Bai. Daude toki asko, ugalketa, ez. Debekatuta dago joatea, hegaztiak arrautzak erruten ari dira, sai zuria eta beste batzuk. Beraz gaur, ezin izango dute gailurrik egin. Bueno, orduan behar bada, lehenago joango gara etxera, ez da? Bueno, enteatuko gara. Mila esker Urko, Agur, agur. Ara. Ezin dut sinetxi ere egin. Hau da zorte txarra. Urte sasoi honetan, debekatuta omen dago raila eta railonera igotzea, sai zuriaren abila dela eta. Beste irtenbideren batean pentsatu beharko dugu. Galdetuko diot igual. Aizu, barkatu? Bai, ikusi duzu hemendikan hola taldetxo bat, Andoniren bila gabiltza. Handik ez da jundiela, Handikan? Bai, uste bai, atetikan. Bai. Hemen gabiltza bueltaka, ea topatzea ditugun da. Bai, buelta marko zue. Bai, zaldi polita, dakazun. Erra. Zei biltzen zara, zaldiekin eta? Bai, saldi gezitzen da, itzen naiz. Zaldiak ezitzen? Beira, zehose badaki berari buruzari garela eta. Edurne Barriola, txikitan, txakurrekin aritzen zen jolasten. Baina 11 urte bete zituenean gurasoek poni bat oparitu eta zaldien ganako zaletasuna piztu zitzaion. Gero, zaldi ezitzaile izan nahi zuela erabaki, eta Argentina, Uruguai eta Brasilen egin zituen ikasketak. Gaur egun, baserri ibiltzen da arazoak dituzten zaldiei lagunduz. Nolakoa da zaldi bat ezitzaz? Igual, txakurrekin eta bai ikusi ditu alari modan egon dira telebistan programak eta baina. Zaldia ezitzea? Zaldiekin batez ere landu behar dena konfiantza. Bai, indarrez ezin dugu beraiekin argi dago. Bai. Indartxu diela, indarrengatik nahi dutera ingo luekea. Gertatzen onkote batu dira eta jainko eskerra ez dute indarra erabiltzen gure kontra, ez baino gauzak oso gaizkiten, ez? Konfiantza bat hone, onartze izue gauzun bat ezela, ez? Behintzat, ez duk ezatik hain traumatiko izan beharrik gauzak oso fuerte inbeharren, olain ezki goxo, orduan hartzezu konfiantza, eta orduan igual sortzen die beldur gehiago. Orduan da konstientego izan zen gutxi dakizun, orduan da beldur gehiago sortzen die seguruna.
Azken finean da bere tratatzea guri gustatuko litzaizuken bezala tratatzea. Mimo pixkatekin, eta errespetua, bai. Eta nola irakasten zaio zaldia gidatzeko, ez esker, eskuma, gelditu, atzera, aurrera, hori nola ikusten diozu? Bai, bidan goizutu baino exibizio txiki bat. Bai, bale. Alde batetik riendak ibiltzeita eta bestaldetik gorputzan pixua. Gorputza nola botatzezun, pixua nun jartzeiozun, lagundu. Berak sentitu iten du? Hoi da, horren araberare, eskotan uste dugu sok hauek, rienda hauek bakarrik balio dutela hortarako, eta gorputzake asko launtzeigu hortan. Aupa! Hortik ikusten da beste bisibilidadea kasu orgainetik, Aizeke diferente jotzeu. Bai, ez da? Bueno, adibidez, eskubita juteko, eskubiko rienda moitu dezake. Gero, segun hori... Beira, jo, kasete izu. Bai, tiratzei duzu pixka bat, eta hau da bizietan pedalak bezala. Pedalai espazai ematen bizi eta ez da juten. Hau juteko edo hotxa erabili dezakegu, eta moititea. Eta balin bakogu zaldi bat ez diguna kaso egiten, hankakin istutu dezaket. Besarkatzen dut hankakin, biskiekin, eta nahi badet azkarrago jutea, baitare hotxa erabili dezaket berriro, edo trote esan dezaioket. Beira. Izugarria da, sentitzezuna zaldi batekin, emate izuena da ikaragarria. Nik edo zeini rekomendatu nuke zaldi bat eukitzea o zaldiarekin harreman bat izatea, eta ez da zaldi gaina hilo beharrik. Bere alboneotea eta bere energia hori eukitzea eta zenbat ikasi dezakegun beraien aktitudeangatik hori oso politia da. Eta bazegoen filme bat, oso tipikoa izan zana, el hombre que susurraba los caballos edo, igual horrekin da zer ikusi orain hitz egiten ari garen hau. Hortik joan barko genuke. Bai, pelikula horrek akusteguna ez, zaldiekin eta beste animali guztiekin konexio eukitzea, horre iritsi beharko genuke. Zuzara, la mujer que susurraba los caballos, hemen, barde inguru honetan. Proiektua naiz, hortan nabil. Hortan nabiltza? Bai, horre iritsi nahiko nuke. Sorte den zure proiektu horretan, gungo gara, bestela Andonik alde ingo du. Handikan nabiltzala, handikan... Bai, Kastoleti erratik hortikan eskerta jundie. Bale, jungo gara. Oso esker, agur. Hau, Magoia, dale kalor. Eman. Azken erromeria dau, herri txikietako plazetan. Horra to. Etuta baino posi. Aupa, eskak! Zer moduz? Ondo? Ondo ibilizarete, estrem hortan edo? Oso polita. Orduan, ze gogorra izan da, hori edo, estrem hori edo... Moldatu gara, gustora ibili naiz. Bai. Zu ondo Magoia? Bai, ondo, primera. Zu gogorra zara, Bai. Eta hortik etorri zarete horre? Bai, zuen bila genbiltzan, eta hor edurne topatu dugu saldi ezitzaile bat. Agizu azkenean... Galdetera nahi joan, nik uste nuen gailurra haruntza zegoela, eta gu gailurra igotzeko gogoz etorri gara, baina ze pasatzen da. Azkenean, hor railon eta hor nago sai zuria. Eta urte sasoi honetan abia egiten du, eta orain arrautza jartzeko garaia da. Topatu dugu hor zetralero bat, eta esan digu, debekatuta dagoela seinaleak eta dena. Ez gara hurbildu azkenean, baina bai. Orduan esan dugu, ingo dugu zirkular moduko bat, eta arantz ginua zen zuen bila. Bira, han ikusi dugu lakutxo bat. Urruti dago, zegia, nekatuta gaude, kolore hartu dugu, zuek bai, baina. Ez, hemen ondoak dago. Basan mortuan azkenean putzu batean amaitzea ere, gailurra putzuan, Hori da, guazen, bai. Pena da bai, baina gaurko martxa ezingo dugu gailurrean amaitu. Eta ulertzekoa da, hegaztiak ere zaindu egin behar ditugu eta. Baina orain, goazen martxa amaitzera. Bueno, zuek basamortuan eta esperientzia handi daukazu, ez da? Bai, urte batzuk joan gara eta, urtero parte hartzen duguan Sahara Maratonen, da. Bai, zenbat aldiz egin duzu? 6 aldiz egin dut ja, eta, gustua. Zu, Gregorio, zu korrika gutxixiago egiten duzu, ez da? Bea, 42koa eta zu zenbatekoa? Nik 10koa. Agustin Agote eta Gregorio Eizagirre urtero joaten dira Saharara maratoia egitera, eta baita bertakoei laguntzera ere. Tolosaldea Sahararekin elkartearen bidez lan asko egiten dute. Esaterako Euskal Herria ikastetxea sortu dute Sahara liberatuan. Agustinek 42 kilometro egiten ditu, eta Gregoriok gutxixeago, 10. 2000 urtean hasi zen egin zuten lehenengo ekitaldia eta helburu desberdinak zituen. Alde batetik Frente Polisarioak nahi zuen ekitaldi deportibo bat bere herriari pixka bat kirol munduan eta sartu arazteko. Eta gero bestetik ere nahi zuten pixkat atzerriko jendea erakarrai zabaltzeko beraien mezua eta beraien problematika eta arazoak. Niretzako Sahara Maratoia da zerbait betetzen didana, motiboa ere, korritzen dugu errefuxiatu kanpalekutan, eta askatasunaren
oihua bezala. Familiak aurrak ekartzeko eta badago beharrik edo... Beti dago beharra, gero eta familia gutxigo daude. Hortarako baiten dira urtean zehar ekintza edo ekitaldi desberdinak. Eta bat, gabiltza buru belarri, maiatzan 21 Berazubin nahi dugu Tolosaldeako jendea eta Euskal Herriko jendea bueltaka jarri Berazubin. Eta esango esan, buelta bat, euro bat, ez? Agustinek hango buelta guztiak hemen egiten baditu, euro pila bota beharko ditu, Bilatu beharko du esponsorra. Esponsorra bilatu. Oida, saiatuko, oida. Oso ondo begira, hemen basamortuan gaur buelta bat egin dugu eta ia amaitzen dugun. Kastildeterrara jungo gara? Ni uste leku politena bukatzeko hori xetela. Bai, animo. Gaur ez dugu gailurra urratuko, baina Kastildetiarran amaitzea ere polita da. Benetako mendizaleek dioten bezala, garrantzitsuena bidea da, ez tontorra. Ni behintzat pozik noa gauko martxatik. Hauek parajeak, hauek bardeatakoak. Ze polita. Begiratu gara, begira, Ze guzki txarrera, hau atzean. Bueno. Anatzea honi jargia. Gaurko gailurra orduan eguzkiari begira bukatuko dugu, ezta? Osongi. Gailurra ez, baina, buelta polita. Baina, martxa derren dugu. Primeran. Ez dugu egin raila eta railon edo ez gera igoara, baina hala eta guztiz ere oso ongi pasatu dugu. Oso aberasgarria izan da. Ez nun ezagutzen ingurua beti etortzeko nintzen, da gaur aukera izan dugu. Ez dakit, uste? Izan da oso aberasgarria. Oso guztua. Ni baukazuentzako pari txiki bat. Beira. Zuen laguntza gure... Ze polita. Eskerrik asko. Gusto asko. Irati, urrengo egin behar dugu Sahara gailurra martxan estren bat, Hori da, dana batera. Hori ingo dunik, neira ingo nuke. Oso ondo, hitza hartu izuet. Oso ondo. Oso horretza da. Bueno, Otsailean, 27an, handau. Euskal Herrian zorionez gertu dauzkagu itsasoa eta mendia eta lautadak eta basamortua. Egun zoragarria pasadugu bizitzaz betetako desertuan. Raila edo railoneko gailurretik bardeaz osorik gozatzea zen gure asmoa, baina babestutako hegaztiekiko errespetuz ez gara tontorrera igo. Arranoak, miruak, saiak, sai arre eta sai zuriak zaindu beharra dago. Baina gaur, hemengo zeruan airean galdera bat utzi gabe enuke aldegin nahi. Bardea armaz beteta zaratatxu eta sarri-sarri zeharkatzen duten burdinazko sai erraldoi horiek aldute lekurik babestutako eremu liluragarri honetan. Urrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.